txalo jo zuen Deanak, eta zeruak bere hitzak entzun balitu bezala, bi neska koxkor polit, 10 urteko ere izango ez zirenak sartu ziren, Lirain eta Jostari aretoan, eta erreberentzia egin zuten erregeren aurrean. Erregek kriskitinka hartu zuen bi neska koxkorren presentzia. Oh, nondik atara dira bi pertsenta hauek, galdetu zuen erregek abaiakueri begiratuz. Izan dezagun zerua alde bai estate, erresuma ere onik gorde dezagun, erantzun zion abaiakuek erreberentzia labur bat eginez. Gero, nigana giratu zen, eta erregek neskatxei belarri hartzean zerbait xuxurlatzen zien bitartean, nik bakarrik entzuteko moduan esan zidan. Ez aldira zure Grazibel horrenari bere txukoak? Gau hartan bertan, abaiakueren monasterioan zen pilardit. Deanaren garapenaren tamainako beste jokabide eta amarrurik esen gertatu Deanaren eta bion artean, baina zuhur eta tentuz jokatu nuen handik aurrera. Ez nintzen abaiakueren kontra saiatu, zeharbidez baizik. Etxean neukan arazorik larriena. Astean, bizpairutan agertzen baitzen nire etxai handienaren begiralea. Grazibelek ikasita zeukan zer kontasi zaiokeen fraide doktrinoari nire entzuten zizkidan gora behera eta ikusten zizkidan goiokabideetatik. Ezin jakin, ordea, norainokoa zuen fraide doktrinoak abilezia Gabriel zirikatzeko orduan. Haize profita zitekeen, bereizketa modu gurintxu hartaz baliaturik Grazibelen xalotasunaz.